Kristo aurreko 500ean Jano nabigatzaileak Kartagotik atera, Gibraltar gainditu eta Afrikako mendebaldeko kostatik bera egin zuen. Gaur egun Bolikosta inguruko lekuren batean emakume iletsuen leinu bat ikusi zuela esan zuen, gorilae deiturikoak. Ez dakigu zer ikusi zuen Janok, baina izen hori erabili zuten 19. mendeko zientzialariek berriro ere gorilak aurkitu zituztenean. Hau gure arbasoak da, gure aideak hobeto ezagutzeko bidaia bat. Gaur gure eta txinpantzeen lehengusuak batuko zaizkigu, gorilak. Egin atzera 80 amona, eta erromatarren garaira iritsiko zara. Egin atzera 1600 amona, eta neandertalekin batera bizi zen gure arbaso bat ezagutuko dugu. Egin atzera 300.000 amona, eta gizaki eta txinpantze guztien, eta aldi berean gorila guztien arbasoa den animalia aurkituko duzu. Aurrekoan aipatu genuen bezala, zaila da oianean fosilak sortzea, eta horregatik oso gutxi dakigu gorilen evoluzioaren inguruan. Nolako izango zen gizaki txinpantzeen eta gorilen arbasoa zen animalia hori? Gorilak oso ondia dira, nabarmenak primate guztien artean. Beraz, litekena da arbaso komun hori ez izatea gorilak bezain handia, baizik eta txinpantzeen tamainaren antzekoa. Litekena da hilez estalita egotea, iluna izatea, eta lau hanken gainean ibiltzerakoan eskuekin ukabil bat egitea. Akaso, zuhaitzetan biziko zen. Gorilentzat bizimodu zaila da hori, handiegia direlako, baina kabiak ere egiten dituzte. Zerbait egiten badugu gizaki, txinpantza eta gorilek, kabiak eraikitzea da. Ziurrenik, orain dela 8-10 milioi urte artean bizi zen. Afrika erdialdean nonbait, ezin dugu askoz gehiago jakin. Gizakiok batez ere monogamoak gara, baina gorilak haremetan bizi dira, harreldu batekin eta eme talde batekin. Guztion arbazoak ze bizitza sexual zuen jakitea zaila egiten zaigu. Ziurtasun ez dakiguna da, guztion arbazoa ez zela txinpantze bat, gizaki bat edo gorila bat. Beste zerbait zen. Gorilen inguruan bizi ziren gizakiek gorilak ezagutzen zituzten Europar zientzialariak iritsi aurretik. Maiz madarikatutako gizaki gisa azaltzen zituzten. Hilez beteriko gizaki itxusiak. Europarrek beste ikuspuntu bat zuten. Zientifikoagoa? Akaso. Arrazistagoa? Ziur. Lehen deskribapenetan gorilak eta txinpantzeak ezagutzerakoan Afrikako biztanle beltzengandik gertuago irudikatzen ziren. Bai, 19. mende amaierako pentsamendu arrazistan beltzak gertuago zeuden tximinoengandik Europarrak baino. Gorilak gainera arriskutsuak ziren. Euren buruezur handi eta indartsuek argi erakusten zuten bezala. Guztiz basatiak eta erasokorrak ziren. Eta hori zen 20. mende hasierako ustea. Horregatik ikusi genuen King Kong Empire State igotzen, izaki beldurgarria zelako. Gorila har bat ikusi duen orok badaki animalia indartsua dela, muskulu handiekin, baina paradoxa da gizakiak direla arriskutsu gorilentzat, eta ez alderantziz. Ekialdeko gorilaren habitata guztiz suntsitu dugu. Txinpantzeena eta bonoboena apurtu dugun bezala. Gaur egun 8.000 ekialdeko gorila, baino gutxiago bizi dira. Mendebaldeko gorila Gabon, Kongo eta Kamerunen aurki daiteken espezia da. Eta gehiago dauden arren, 200.000 inguru, arrisku larrian dagoen espezia da. Gizakion guda zibilek, eizak eta ebola virusak nabarmen murriztu dute populazioa. Plazerragatik zein gure gatazkengatik hiltzen ditugu. Eta euren bizilekua suntsitzen dugu. Etengabe. Gizakiok gorilak erabili ditugu gure beldurrak irudikatzeko. Arrazismoaren irudi izan dira. Natura kontrola ezinarena eta kolonialismoaren historiaren parte dira. Baina gu gara gure lehengusu urrun hauek hiltzen ari garenak. Dian Fossey ikerlariaren historia kontatzen da Gorilak lainopean filman. Akaso gorilentzat gu garelako belaino artetik datorren animalia basati eta arriskutsu hori. Hau gure arbasoak da eta ikusgelan zaude. Gustatu bazaizu, arpidetu eta eman like. Hurren arte.